Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongi etorri apirilaren 10ko saiora. Asteazkena dugu gaurkoa eta zer izango dugu. Politikari buruzko programa. 2 elkarrizketetan kongresurako hautagaiak 2 hautagai izango ditugu. Alde batetik Belpozueta EH Bildutik eta bestetik Podemos edo Ahal Dugutik Guillen Carroza. Gero ikusiko dugu zenolako programak dituzten eta alderdi bakoitzaren berezitasunak. Ez dugu bakarrik politikari buruz hitz egingo gaur, gaur ere literatura eta bidaiak izango ditugu Jon Arretxe idazlearen hitzaldi bat botako dugulako. Aste honetan Iturrama Zibiboxean izan zen Nafarroako Ateneoak antolatutako ekintza baten baitan hitzaldi hori konkretuki, eta bere hitzaldia bidaia 11 liburu izenburua du. Izenburuak ongi deskribatzen du edo hortik jakin dezakezue pixka bat edo aurreikusi zeri buruz hitz egingo duen, baina gero deskubrituko duzue gurekin gelditzen baldin bazarete. Eta saioari bukaera emateko korrika eskainiko dizuegu Iruñerritik utzitako irudiak. Pasatako asteburuan izan zen, oraindik Euskal Herrian barna jarraitzen du, igandean Gasteizera iritsiko baita, eta hemendik 2 urte barru ez direnez berriro errepikatuko irudi horiek gaur gurekin birpasatu Iruñerritik utzitakoak. Az gaitezen. Efemerideak, 1885ean Madrilen poliziak errepresio odoltsua erabili zuen Madrilgo Unibertsitate Zentraleko ikasleriaren aurka. Dozenaka hildako eta 100 zauritu utziz. San Daniel edo hiltegiaren gaua izenarekin ezagutzen zaio gertakizun honi. Bestalde 1919an Mexikon Emiliano Zapata mexikar irautzako buruzagia erail egin zuten. Hauek dira apirilaren 10ko lerroburuak edo titularrak. Maristen eraikinak 180 etxe bizitza hartuko dituela aurreikusi da. 170 babes ofizialekoak. Datorren ikasturterako lanbide heziketako eskaintza ezagutarazi egin da. Departamentuak lehen hezkuntza egonkortu du. Nafarroa barazki kontsumo handiena duen 2. autonomia erkidegoa da. Jarduera fisikoaren praktikan 3. Bizimodu osasungarriaren alde egitearen joera dago ikusten denez, baina alkoholaren kontsumoa batez bestekoaren gainetik dago oraindik. Aurtengo errenta aitorpenaren kanpaina abian da. Iruñean Nafarroaren egunaren egitaraua aurkeztu da. Apirilaren 29an izango da hitzordua. Ugalkortasun inkestaren emaitzetan emakume nafarren 10% ez duela aurrik izan nahi ageri da. Bestalde 18 eta 55 urteko emakumeen artean 11,5%ek ugalketa lagunduko tratamenduren bat jarraitu duela onartu du. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian foru gobernuak erreskatatutako osagarria urteko 100.000 euro banatuko dizkie 16 kargu altuei. Azaleko argazkian Euskal Herriko itzuliaren momentu bat ikusi daiteke. Ibirikun zehazki, izenburu hau jarri dute. Lurretik hegan egin zuten. Diario de Notiziasen titular hau nabarmentzen da. 114 lan heziketa ikasketen eskaintza sektore eta eskualde bakoitzaren beharretara egokitzen da. Azaleko argazkian Euskal Herriko itzulia ageri da, Alafilek Estedarrok markatutako etapa irabazi du Gorraizen izenburupean. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Zegona Britaniarrak aurrera egiten du Euskaltelen bere etorkizuna argi utzi gabe.
Azaleko argazkiak txillidaleku erakusten du. Titular hau irakurri daiteke: txillidalekuk distira egiten du berriro ere 8 urte geroago. Hedabide euskaldunekin egingo dugu aurrera eta hau da Berria egunkarian agertzen dena. Goian iskin batean Balentziagari erreferentzia egiten zaio. Balentziaga auziko akusazio guztiak ukatu ditu Getariako alkate ohiak. Alkate ohiari orduan, hobe esan da. Horren azpian titular nagusian lankidetza zertzeko urratsak deritzon edukia daukagu. Bekaldean gainontzeko edukiak. Mundua atalean Kataluniako epaile batek 32 pertsona auzipetu ditu galdeketarengatik. Ondoan munduarekin jarraituz Algeriako pultsua deritzon edukia paratu dute. Ondoan Euskal Herriari dagokionez iparraldeak aho batez babestu du murgiltze eredua Parisen aurrean. Kirol arloan buruz buruko txapelketa botillero gabe jokatuko dute pilotariek. Kirolarekin jarraituz Alaphilippek irabazi du itzuliko bigarrena, jatez ondoratu eginda. Azpian Euskaltel Espainiara zabaltzeko asmoa iragarri du Zegonak eta amaitzeko Txillidaleku, aro berrirako prest da museoa. Azkenik, Euskal Herri Irratiko webgunean jadanik eskatu daiteke errenta aitorpena ogasunaren bulegoetan egiteko hitzordua. Ondoan eskuinean lanbide heziketako 20 ziklo eskaintzen dira euskaraz datorren ikasturterako. Eta amaitzeko azpian, 10 emakumetatik 8 2 seme alaba izan nahiko lituzke. Birpasatu ezagun Iruña herriko agenda. Apirilaren 14 arte Burlatako kulturetxean, Ezkaba 1998-2018 erakusketa ikusteko aukera izango da. Apirilaren 17 arte, datorren astera arte, Iruñeko arte eskolan ikasleek osatutako esposizio bat ikusgai izango da. Sarrera libre. Igandera arte, apirilak 14 Burlatan, Burlatako pintxoaren 9. astea ospatuko da. Dastaketa bakoitzak 2,20 euro balio du. Bihar goizeko 10etan Kondestable Jauregian AEKak antolatuta eta korrika kulturalaren baitan, gure oroitzapenak pelikula proiektatu egingo da. 12 zinegileek egindako filma edo pelikula da: Oskar Alegria, Oskan Alper, Asier Altuna, Mireia Gabilondo, Eugene Green, Itziar Limans, Josu Martínez, Fermin Muguruza, Ane Muñoz Michelena, Maider Oleaga, eta Joseba Sarrionandiaren obraren euren interpretazioa eskaintzen dute. Zeruan lainotsu tarteka zaparrada batzuk botako ditu, batez ere eguerdian eta arratsaldearen hasieran. Ipar haizea bizia ibiliko da egunean zehar, temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da. Ostegunean zeruan lainotsu egongo da, behe-lainoekin baliteke noizbehinka euri egitea, batez ere arratsalde partean. Ipar haizea ibiliko da, temperatura minima gutxi edo nahiko igoko dira, maximoetan aldaketa handirik ez. Iruña herriko berriak, lehendabizi Eguesibarrekoak. Eguesibarreko hiritarrek bizikletak edo txirrindulak erosteko laguntza ekonomikoa jasotzeko aukera dute. Eskaerak ekainaren 30 arte aurkeztu daitezke eta oinarriak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Galarko zendeara joango gara orain.
Apirilaren 15, 16 eta 17an kontzejuetarako hautesle elkarteak abala emateko beharrezkoak diren hautesleen sinaduren bilketa gauzatu egingo da. Hautagaitzak batzordearen aurrean aurkezteko epea apirilaren 17an ireki egingo da eta apirilaren 22 arte honela mantenduko da zabalik. Informazio zabalagoa udal web orrian. Gertu dagoen beste epe bat aste santua da. Hemendik 2 aste barru hasiko baita. Hiri kanpaldiak antolatu dira Galarko zendean 23tik 26ra 3 eta 12 urte bitarteko umeentzat edo ume eta gaztetxoentzat. Noaingo San Miguel ikastetxe publikoan izango dira. Izen ematea irekita dago apirilaren 10 arte, gaur arte beraz. Bukatzeko, haur eta helduei zuzendutako euskarazko mikroipuinen txapelketa edo lehiaketa bat abian da. Interesatuek euren obrak edo lanak udaletxean aurkeztu behar dituzte apirilaren 12 baino lehen, ostirala baino lehen. Etxauriren txanda. Etxaurin emakumezko baten kontrako indarkeria matxista kasua izan da. Horren aurrean, udalak adirazpen instituzionala egin du, udalaren web orrian zintzilikatu egin duena, eta bertan irakurri daiteke ekintzaren aurkako jarrera argi eta garbi utzi dutela, biktimari babesa eta laguntza eskaintzearekin batera. Ez hori bakarrik, hiritarrei horrelako portaeren kontra azaltzea ere eskatu egin die. Esan bezala, udal web orrian zintzilikatu eginda eta bertan irakurri daiteke osorik. Maiatzaren 18an bestalde, Etxaurin escape room batez disfrutatzeko aukera izango da. 14 urtetik gorako pertsonentzat da eta Zakarias Jauregi aretoan gauzatuko da. Izen ematepeari dagokionez, apirilaren 12an itxiko da, aste honetan, ostiralean. Amaitzeko Iruñeko berriak. Euskal Herriko itzulia Iruñera iritsi zen atzo apirilaren 9ko arratsaldean. Alaphilippe barkatu txirrindulari frantziarra izan zen etaparen garailea. Bihar bestalde Ermitagaina udal azokak antolatuta, sukaldaritza saioa eskiniko da Baserriberri jatetxearen eskutik. Esan bezala, bihar apirilaren 11an, pintxoaren astearen azkenengo edizioaren garailea izan zen Baserriberri taberna. Arratsaldeko 6etan izango da, azokan bertan, eta han apuntatu daitezki interesatuek. Tokia mugatua denez, zozketa bitartez aukeratuko dira onuradunak. Gai gehiago eta azkenengoa. Udalak foru gobernuari Lezkairuko lursail bat eman dio, bertan eskola publiko bat eraikitzeko. Adela Bazo eta Mendaur mendia kaleen artean ipiniko da aipatutako eskola, eta aurre hezkuntzako 12 gela eta lehen hezkuntzako 24 izango ditu. Gaurko 2 elkarrizketetan hauteskunde orokorretarako 2 hautagai izango ditugu. Lehendabizikoan Belpozueta EH Bildutik etorriko da eta bigarrenean Unidas Podemosetik Guillen Carroza. Belpozueta daukagu gurekin EH Bilduko kongresurako hautagaia. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon bai. Zer modu zaude? Ondo, orain ikusten dut lan asko edo lan handia dudala eta erronka handia, baina ilusionatuta eta ondo, indartsu. Bai, aski ezaguna zara, bai hautagaia izan aurretik Altsasuko gurasoen bozeramailea ere izan zarelako. Eta zure borroka horretan, zuen borroka horretan, zer suposatu du zuretzat hautagai honek, hautagaitza? Bai, nik aipatu duzu moduan badaramatzatia 2 urte eta erdi prozesu batean hortan murgilduta eta borrokatzen, injustizia bat bizitzen, eta planteatu zidatenean ea presnengoen Euskal Herria Bilduren burua izateko,
Nik nire motxilak hartzen nuen, eta nire motxila ikusita gu ari ginela bizitzen injustizia izugarriak, baina horrekin batera ere, kapaz izan naiz ezagutzeko elkartasun izugarria, zer suposatzen duen elkartasunaren indarra, zer suposatzen duen gizartearen konpromisoak, eta baita ere, zer suposatzen duen beste injustiziak hor egotea, eta batzutan beraiek bakarrik egotea, ez jasotzea guk jaso izan dugun elkartasuna. Eta horrekin esaten nuen, planteatu zidatenean, esan nuen, behira nik ahotsa emango diot, bai gure injustiziari, baina beste injustiziai baita ere. Madrilen agertuko naiz honekin. Bai, behar bat da azkenean, ez? Izan da politikara salto hori egitea. Konpromiso, gizartearekin konpromiso bat. Bai, argi eta garbi. Bozera maila izateari utzi egin diozula, bai, honengatik, ez? Bereizketa hori egiteko. Bai, etikagatik, alde batetik guk beti esan dugu gurasoen taldean, guraso taldea oso anitza da. Guk ez dugu erabaki elkartzea, badugulako zerbait amankomuna. Badugu zerbait amankomuna eta da gure seme-alabek injustizia bat ari dira bizitzen. Eta beraiei babesteko eta laguntzeko horregatik elkartu gara. Baina danak desberdinak ideologikoki, bizitzaren aurrean zenolako jarrera ditugun, eta orduan, hori zaintzeko eta aniztasun horrekin jarraitzeko, bozeramalaren papera utzi dut, baina nik jarraitzen dut ama izanez, adurren ama izanez, nik jarraitzen dut gurasoen taldean eta jarraitzen dut nire konpromisoarekin eta nire borrokarekin ere. Bai, eta esan duzun moduan, herriaren ahotsa izaten, ez? Bai, zabaldu dute bosgoragailu hori, zabaldu dut lehen zen gurasoen taldea eta orain ja hartzen dut Nafar gizartearen bosgoragailua izatea. Izan ere, herriaren jarrera Altsasuko kasuarekiko argita garbi gelditu da behin eta berriz ikaragarrizkoa izan delako oso jendetsua beti agerraldi guztiak. Bai, hasieratik herriak, Altsasuko herriak oso erantzun eredugarria izan zen eta duina. Hori joan zen poliki-poliki zabaltzen, Nafarroaren erantzuna izugarri izan da, jaso izan ditugun keinuak eta adierazpenak oso izugarriak, eta gero hori poliki-poliki joan da zabaltzen. Kataluniatik jasotzen duguna da, ezagutu beharko zen, egunero jasotzen ditugu. Bai adierazpenak, bai komunikadeak, bai adierazpen desberdinak, eta hori ere ari gara ikusten estatu mailan. Adibidez, atzo entzun genunean Bernardo Atzagak idatzi nahi zuela gure kasuari buruz liburu bat. Aurretik badago beste liburu bat gure kasua kontatzen duena, baina Bernardo Atzagak adibidez Madrilen aipatzea gure kasuarekin egin dutena, oso egoera latza, injustua izan dela eta nola izan den muntai bat guretzat ere lagungarria da. Bruselasera eraman duzu ere kasua? Egon gara Bruselasen, egon gara Estrasburgoken, egon gara Estatu Espainoleko herri desberdinetan eta buruan badugu jarraitzea zabaltzean. Azken finean da errelatoa. Eta gizarteak eta munduak jakin dezan Estatu Espainolen zenolako injustiziak eta zenolako justizia dagoen. Gizartearen jarrera aipatu dugu eta badirudi sistema ez doala batera sistema honekin, ez? Azkenean hor jarraitzen dute. Bai, askotan esaten dugu, arlo desberdinetatik jendeak esaten dugu nola dan posible olako injustiziarekin aurrera jarraitzea, nola den posible inork ez egitea zer, nola den posible hain argi ikusita injustizia badela, muntai bat dela, nola den posible inork ez azaltzea eta esatzea honekin jabukatzen dugu. Eta ikusten dugu gurea hori ere da. Eta horregatik ikusten dugu, adibidez, Madrilera joango garenean kasu hau izango da, beste kasuen artean, beste pisua izango duela. Baina ez dugu ahaztu behar kasu asko daudela. Kasu asko daudela, injustizia asko daudela, arlo desberdinetan.
Eta hori ere gure ahotsa, gure planteamendua Madrilera eramango dugu. Esan nahi dugu hori injustiziaren ahotsa izan nahi dugula izan. Bai, adibidez, baloreen edo programaren baitan presoen urrunketarekin bukatu nahi du EH Bilduk. Bai, hori da zutabe bat oso garrantzitsua. Argi dugu horrekin, sufrimendu eta injustizia horrekin bukatu behar dela. Bada garaia, nola den posible olako era ilegitimoa eta injustua erabiltzea pertsona batzuk eta beraien familiak, politika batzuk, eta azken finean da mendekuaren logika jarraitzea. Eta ari dira jolasten, eta bada garaia, beti ikusi dugu azken hilabete hauetan bazeudela keinu batzuk eta ematen zuen gauzatuko zela, baina hor dugu aurrean PSOE bat, ez dela ausartzen, bakikiltzen dela eskubidearen aurrean, eta guk, bai guk eta bai gurekin dauden RC eta beste taldeak lortuko dugu, eta argi izan behar da gauza bat, benetako pisuzko gauza bat eta baldintza bat, presoak etxera bueltatu behar direla. Gainera, askotan, bueltatuko nahi Altsasuko kasuari, baina hau beste batzuetan ere ikusi daiteke, fiskaltzak terrorismoa ez dela izan onartu egin du. Eta hori da urrunketaren justifikazioa, ez? Bai, hasieratik denok esaten genuen, denok bagenekien hau zela terrorismoaren kasu bat, denok. Gero ondoren etorri zen Nafarroako audientziak bere informearekin, eta ez zela terrorismoaren kasu bat eta ez da zantzurik ere zegoenik. Eta horrekin jarraitu zuten jakinda ez zela terrorismo kasu bat, baina horatzean zegoen borontate bat. Audientzia Nazionalera eraman da, bazekiten etorriko ziren zigorrak oso altuak izango zirela, eta hain justu hori bilatzen zen. Orduan hori lortu dute. Zigorrak desproportzionalak, zigorrak injustuak izan dira, eta orain jakentzen dute terrorismoaren gaia, ze ezin dute justifikatu inun, baina mina egina dago. Eta hor argi ikusten da nola erabiltzen diren tribunalak, nola erabiltzen diren politikak, nola erabiltzen diren medioak sortzeko errealitate bat, egun hauetan kloakak eta horren ingurun hitz egiten ari da asko, eta gu gara parte bat, gurekin jolastu dute, gurekin hor bada muntai bat politiko eta juridiko eta medioen laguntzarekin, eta kloakari buruz edo estondari buruz hitz egiten denean, gurekin, gure kasua da adibide zehatza. Bai, medioak aipatu dituzu. Hor, bai, azkenean, hau sistema juridikoa elementu bat da, baina gaia zabala da. Eskuinak ere bestalde indarra hartzen ari du, nola ikusten duzue egoera edo panorama? Benetan kezkatzekoa da, eta hau ez da gauza bat sortu dela batean, ikusten dugu mundu mailan baita ere zenolako olatua datorren, hor dago Trump, hor dago Bolsonaro, hor dago baita ere Europan dauden bai Italian eta bai Frantzian adibide desberdinak, Le Penen ja urteak daramatza. Orduan, orain ailegatu da Estatu Espainolera, Estatu Espainolen eskubia eta fascismoaren adierazpenak zeudelak bagenekin. Ez zirela agertzen agerian bagenekin, baina PP hartzen zuela dana, eta hor barruan bazegola errealitate bat bagenekin. Hor, hemen Nafarroera etorreita, begira, UPN Ciudadanosekin eta PP-rekin eta Vox hor dago ere. Hor badago eskubiaren frente bat, eta horri aurre egin behar diegu. Argi ikusi behar diegu, ez dugula onartzen demokraziaren eza, argi erakutsi behar diogu gure eskubideak ditugula bai pertsonak bezalak eta bai herri bat bezalak, eta horri aurre egin behar diogu. Eta ikusten dugu adibidez, CIS inkestak nik egia esateko
Bueno, atzo hitz egin zen asko horri buruz, esaten zuen hor kolokan dagoela eskubiaren postu bat, eta gurean, hor dagoela. Behira, argi eta garbi aitzaki hoberena da beraiei aurre egiteko kentzea hori, eta guk hartzea. Nafarroaren subiranotasuna arriskuan egon daiteke ez? Ari gara esan ez hori urteak eta urteak 2012an krisiaren aitzakiarekin errekorte askoak egon ziren, erabakitzeko eskubide Nafarroak hartzen zuen erabakiak Madrilera heltzen ziren eta berehala moztutak edo oso onartuak bueltatzen ziren. Hor badugu osasun unibertsalaren eskubidea, Madrilera heldu zen eta ezen onartu. Hor badaukagu baita ere erresiduoren gaiarekin Nafarroan erabakiak hartu ziren, Madrilera heldu eta berriz ere moztu. Hor badaukagu Canal de Navarra, badugu beste gaiak, Madrilera heltzen direnean Nafarroako erabakiak mozten direla, edo bueltatzen badira gainera badago aitzaki bat, eta esaten da, estatun desberdintasunak estatuan ez direla egon behar. Eta forzatzen du gero hemen hori zuzentzeko, baina zuzenketak benetan ez da bermatzen benetako eskubidea. Eta guk hor aldarrikatzen duguna da, Nafarroak eta Nafar jendarteak erabakitzen duna, errespetatu egin behar dela. Eta hori da eramango duguna ere. Erabakitzeko eskubidea orokorrean, ez? Azkenean horretan oinarritu beharko litzateke demokrazia. Azken finean esaten dugun Nafarroaren hitza, baina esaten dugun herrien erabakiak eta nazioen erabakiak. Naiz eta estatuak ez eduki, bermatu behar da nazioen hitza, eta gero bermatu behar da juridikoki baita ere jarriko direla medioak hori gauzatzeko. Ez da bakarrik borontate batean geratzea, baizik eta gero bideak zabaltzea hori gauzatzeko. Gainera, gai hori behin eta berriz agertzen da, Katalunia hor dago, ez? Ez dakit, joera estatuan hitza da Espainiarra. Guk esaten dugu estatu espainolak kinkalarrian dagoela, krisia handian murgildurik, eta nola erantzun duten berzentralizazioak murrizketakin, bai murrizketak arlo sozialan, arlo politikoan, eta berriro ere sortzea, eta hor dago beraien aldarria. Ez dira sartzen eztabaidatzeko legeak edo eskubideak orokorrean edo zer egingo duten gai batekin edo bestearekin, baizik eta hartzen dute ikurra, eta da nazioa bakarra eta batua, eta beraien bandera edo. Horrekin ari dira jolasten, horiekin ari dira frenteak eta talka bilatzen, eta guk esaten dugu argi eta garbi ikusi behar da, bermatu behar da, oinarrizko eskubideak, bai sozialak, bai politikok eta bai pertsonalak. Eskubideak ere generoen artean. Generoen artean, guk esaten dugu ezkerrekoak baldin bagara. Ezkerrekoak eta kokatzen badugu pertsonak erdigunean, pertsona erdigunean kokaturik bermatu behar da beraien edo gure oinarrizko eskubideak. Eta oinarrizko eskubideak emakumea izan da, gizona izan da, edo sentitzen zarenan izan da. Eta berdintasunez hartuz, beti bultzatzen zuzarena, beti errespetuz, eta ez egotea ez onartzeak zuzarelako zu edo besteak delako besteak. Eta, feminismoaren gaiarekin nik uste dut azken urte hauetan Nafarroan izan dela aldarria, beti, bizi izan genuen egoera zorigaizto bizipen bat, San Ferminetan gertatu zenarekin, batean aurretik zegoen kontzientzia feminista Nafarroan, baina horrekin esnatu egin zen gizarte osoak. Gaur egun feminismoa da ohore bat, eta ikusten dugu ez bakarrik emakumeen artean,
gizonak feministak, gazteak feministak, helduak feministak eta hirugarren adineko pertsonak feministak. Gizarte bat feminista. Eta hortan bideratu behar dugu gure gaia. Feminismoa zabaltzen eta benetan ez bakarrik hitzetan geratzen, baizik eta gauzatzen. Eta horretarako heziketa ezinbestekoa. Badudari gabe, eskola hor da bide bat, ez bakarra, baina bide bat. Nik uste dut hasieratik hezkuntzak bai ardura bat hartu behar du, eta hasieratik, aurrezkuntzatik 18-20 urte bete arte, bermatu behar da minimo bat, nun bai autonomian lantzeko, bai lidergoa lantzea, bai sexualitatea edo sexu heziketa, eta bai feminismoaren orokorrean zer den jakitea. Eta hori txiki-txikitatik landu behar da. Hori lantzen bada, bermatuko dugu gure gizartean egongo dela jendarte bat kontzientziatua eta kritikoa. Gainera, zuk zehazki hitz egin dezakezu horri buruz, sexu hezitzailea zarelako, besteak beste. Bai, 25 urte badaramatzaat ikastetxetan, sexu heziketa lantzen, baita ere unibertsitatean gradu ondokon azken bi kurtso hontan, hezkuntza departamentuan ere aritu naiz, bai irakaslean formakuntzan eta bai, da gai bat niri interesatzen zaidala asko, eta ikusten dut dela beste modu bat, azken finean injustiziaren aurrean, bultzatzeko justizia soziala, justizia pertsonala. Bai, soziologoa zara. Bai, nik uste dut, hemen egoteak ez dela kasualidadea. Nik uste dut txiki-txikitatik izan naizela pertsona bat oso kritikoa, ez dudala irentzi gauzak modu errezean, beti galdetu dut eta zergaitik eta nola, eta ea badagoen beste modu bat egiteko gauzak, beti. Beti kritikoa eta hori ez da erreza. Kritikoa izan nintzen soziologia politikoa ikasteko, garai horietan, 80. hamarkadan gure gizartean Euskal Herrian bazegoen zer gai desberdinak, orain bezala, bai borrokatzeko, bai pilpilean zegoen politika, eta ni jakin minez hartzen duen gaia, eta horregatik horrek eraman ninduen soziologia politika ikastera. Eta hortik abiatuta, gero sartu nintzen edo murgildu nintzen feminismoaren mugimenduan, eta hortik ikusi nuen sexu heziketa edo sexualitatearen gaia zela, ardatz bat pertsonarengan, ardatz bat oso garrantzitsua, eta ikusi nuen hori bultzatzen eta lantzen eta baitaren egiten nuelan eraportazioan gizartean, eta hortik abiatu nintzen. Bai, azkenean bakoitzaren askatasunean oinarritzen da dena, ez? Edo hor dago gakoa. Bai, esaten dugunean erabakitzeko eskubideak, erabakitzeko eskubidean hasteko lehenengo norbanakoan eta norbanakoari baitare errespetuak eukita eta bermatuta hortik hasten da. Norberak bere buruarekin eta gero sortzen duen gizartean beti kontutan hartu badaudela besteak, hor dago limitea besteen askatasuna ere. Bai, eta kritikotasun hori garatzeko azkenean irekiak izan behar gara, ez? Denetatik entzun edo edan behar dugu eta... Bai, zoritzarrez bizi gara gizarte batean nun kritiko izatearena badirudi badago aukera asko, baina gero ikusten dugu nola esaten da. Anai nagusia edo Orwellek esaten zuena, denak hartutak, estatuak kontrolatzen ditu medio guztiak eta azkenean ez gara kapazak gure ideia propioa sortzeko. Ez digute usten kritikotasun puntu hori bultzatzen. Alde batetik hortan gaude, gero badaude medioak sinerarazi diguten, rede sarean sartutak edo Twitter edo badugula bidea baita ere beste nun baitera sartzeko eta gure gainean daudenen aldetik edo askatasuna badagoela. Eta hori ere ikusten ari gara,
fake news, nola sortzen diren errealitate desberdinak, eta gure kasuarekin gertatu dena, nola sortu den errealitate bat ez zela existitzen, nola badago jendarte zati bat sinestu dutela, eta horren aurrea ze zaila den hori aldatzea. Orduan, bueno, hor gaude, kritikoa izateko oso garrantzitsua da, oso. Orduan, pixka bat labur bilduz, ez dakit den ukitu gabe zerbait gelditu den, baina zein esango zenituzke direla lehentasunak EH Bildurako? Bueno, EH Bilduk argi dauka, edo nik argi daukat Madrilera eramango dugula Nafarroaren ahotsa. Nafarroaren ahotsa, baina Nafarroaren injustiziaren ahotsa. Eta baita ere nik hartzen dut gazteleraz esaten da rebeldeen hitza. Ze egon gara urtetan bai boteren aldetik eta saiatu da isilarazten ahots horiek. Eta nik uste dut Euskal Herria Bilduk emango digula aukera hori eramateko Madrilera, errebeldeen ahotsak aurkezteko baita ere eta erakusteko Nafarroaren hitza garrantzitsua dela eta defendatuko dugula, eta erakusteko baita ere ez gaudela bakarrik. Nafarroaren ahotsa eramango dugu, baina elkartuko dugu beste ahotsekin. Hor daude katalandarren ahotsak, hor daude galiziarren ahotsak, eta denon artean sortuko dugula talde bat garrantzitsua baldintzatzeko Madrilen eramango den politika. Eta nik uste dut hori garrantzitsua dela. Benetan merezi duela guk egingo dugunak eta bermatzea ni han egongo naizela. Mila esker, Bel, nik uste dut argi gelditu dela. Ez dakit, zuk zerbait gehiago nabarmendu nahiko zenuke? Ilusioa. Nik uste dut momentu ilusionante batean gaudela. Nik somatzen dut ilusioa kalean. Ikusten dut jendea ez dagoela prest etxean geratzeko. Ni egon naizen lekuetan eta bultzatu dut hori eta aldarrikatu dut hori. Bai jende gazteari, bai jende helduari, bai emakume eta gizonei, kapazak garela gure eskuetan dugula aldaketa eta ilusioarekin egingo dugula, lortuko dugula, eta sinesten dut hori. Horrekin geldituko gara, eskerrik asko. Mila esker zuri. Gaurkoan Podemos aldugu alderditik Kilen Carroza Armendariz dugu kongresurako hautagaia. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, mila esker. Hor ditugu hauteskundeak, gero eta hurbilago. Bai, 28an daukagu oso aukera polita, jendeen boterea berreskuratzeko eta hor gabiltzan egiten. Programa edo promesak egiteko, baina ere atzera begiratzeko ez eta ebaluaketa egiteko. Bai, oso legislatura arraroa izan da, Rajoy Moncloatik bota genuen, mozioa oso momentu polita izan zen, zeren korrupzioa atera genuen instituzioetatik, eta alde horretatik oso legislatura polita. Asko gertatu da denbora laburrean 4 urteak askotarako ematen dute. Besteak beste, eskuinak ere indarra hartu egin du. Bai, eta beldurra ematen du. Beste mendekuetara bidali nahi gaituzte, eta, tinko egon behar gara geure bizitza eta geure gorputzak, geure bizitzak batez ere gidatzeko berriro. Eskuin muturrekoak guztiok dakigu zer esaten ari dira eta beldurgarria da, baina ez gara konformatu behar. Nik uste dugu beste bizi moduak daudela eta gauzak egiteko beste moduak daudela eta mahai gainean jarriko ditugu. Zuen alderdiari dagokionez, bere taldearen barne aldaketak egon dira.
Bai, esaten zu estatu mailan, hemen? Bai, bietan. Bai, bueno, oso alderdi gaztea gara, eta, bueno, hain denbora gutxian gauza pilo bat gertatu dira. Akatsak egin ditugu, eta esan behar dugu, beldur gabe, baina ez gara konfunditu ze aldean gauden. Gu jendearen alde gaude, eta ez gara konfundituko. Jendeari agian ere botoa ematerakoan pentsatu dezake, agian ezakit, beraien artean akordioetara llegatzeko, adibidez Nafarroari dagokionez, adibidez horrek agian zalantzak sorrarazi dezake, nolako ikuspuntua daukazue edo nola ikusten duzue etorkizuna? Bueno, nik uste dut Nafarroan oso adibide hona eman dugu. Oso baikorra izan da legislatura, zeren ezberdinen artean oso gauz baikorrak egin ditugu. Pasaren egunean, Mikel Builekin nenbilen hitz egiten, nola lortu ditu komplementuak hemen Nafarroan pensioetarako, eta oso gauz baikorrak. Eta haize berria nabaritzen da Nafarroan daukagun haize berria. Hainbertze urte UPN-erekin oso garai ilunak izan dira. Eta nik uste jendea nabaritu indu. Ze haize berriak eta, bueno, geure bizi moduak pizkatxo bat aldatu ingira. Gehiago nahi dugu, noski baietz, baina uste nabaritzen dela. Bai, legislatura edo gobernuaren aldaketa izan da azkenengo hau, eta zuek lauko horren parte izan zarete. Bai, bultzatu dugu, ez gaude gobernuan, dakizuenez, baina oso ahorro gaude egin dugun lanaren gatik. Arazoak izan ditugu, baita ere, baina, bueno, lana ona izan da nire ustez eta oso kontentu gaude. Programan, bueno, luzea da. Bai, oso. Ez dut dena irakurri oraindik, baina bai. Adibidez, asko komentatu da, orain dela gutxi, Pablo Iglesiasek esandako hedabide askok bankuen menpean daudela. Bai, guztiok dakigu. Bankuak eta enpresa gutxi batzuk jendea baina botere gehiago daukate. Eta nabaritzen da eguneroko politikan. Orain, momentu hontan, bankuak dute 60.000 milioiko zorra guztiekin. Hori harrigarria da. Eta inork ez du eskatzen berreskuratzea hori. Guk eskatzen dugu dirua mikrokreditoekin, jendeari, eta erderaz esaten den bezala, quien paga manda. Eta agintzen duena izan behar da jendea. Eta orduan horrekin zuek bukatu nahi duzue? Bai, goitik bera. Hauteskundetako kanpainak bankuak ezin dute ordaindu, beste partiduak kriston zorrak dituzte bankuekin, eta gero politika egiterakoan nabaritzen da, norka agintzen du. Orduan, alde horretatik guk horrekin bukatu nahi dugu, baita ere komunikabideetan hori bukatu behar da. Bere eskuak atera behar dira komunikabideetatik. Horrezegatik ez duzula ikusten telebistan normalean horrelako berriak. Nola zelako zorra daukate gurekin. Edo hipoteketako impuestoarena. Hau harrigarria da demokrazia batean. Hori, 60.000 euro erreskatatu egin dira eta nola bideratuko zenukete zuek? Inpostuen bitartez. 10% impuestoa bankuei dena berreskuratu arte. Bestela, nik ez dut inoiz ikusi banku bat zor bat barkatzen. Jendeak ez du hori ulertzen. Orduan, impuestoen bitartez, itzuli behar dute, jaso dutena. Eta zuen proposamena da, jubilatuen pentsioentzat, ez? Eskola publikoak? Bai, konstituzioan finkatu IPZ-ko igoera, zeren bizitza igotzen baldin bada, pentsioak baita ere, eskubide bat da, konstituzioan dago, guk oso eskatuta gaude konstituzioarekin,
Zeren erabiltzen dute bat besteari botatzeko burura, baina ez dute irakurtzen. Ez da beraiek ere konstituzionalistak, bere buruari deitzen dute konstituzionalistak, baina ez dute konstituzioa irakurtzen. Eta pensioak eta sozial babesa eta dena konstituzioan dago. Eta konstituzioari buruz hitz egin nahi dugu eta nola erabiltzen dugu babesteko jendea. Orduan, hori, pentsiodunak, jubilatuen pentsioak 10 urtetan hori da irakurri egin dudana. Zure proposamena da, diru hori erabili ahal daitekela 10 urtetan zehar, jubilatuen pentsiodunen kopuru handi bat asetzeko. Bai, osea, Europako Milioi erdia. Bakratu? Milioi erdia. Zer, ziren. Bai, aldiz, kopuru handi bat azkenean horretara bideratutak. 10 urtetan zehar? Bai, guk egin behar duguna da, Europaetako erakundeak esaten dutena. Momentu hontan igoera berehala izan behar da, zeren pentsiodun erdiak ez dute jasotzen ez da 600 euro, eta berehala jartzea 1.080 euroko pentsio minimoa. Alde horretatik, hau ezin dugu gehiagoan hau gabe. Bai, gehiago luzatu. Bai. Eta diruaren kudeaketaren arira, soldata minimoaren igoera proposatzen duzu. Bai, hau asko borrokatu genuen, oso negoziazio latza izan zen, Sánchezekin, eta 900 eurotara igo genuen, baina esan beharra dago, PSOEk Ciudadanosekin batera joaten baldin bada, edo gobernu bat egiten baldin badu, gogoratu behar dugu zer egin zuten. 1% igoera proposatzen ari ziren, hau lotxagarria da, jendea ezin du bizi 700 euroekin, eta lortu genuen 900, eta uste jendea ikusten ari dela hilabetero bere nominetan, baina 1.200 eurotara gutxienez igo behar da berehala. Berehala zeren, guztioketaki guztien bat balio den bizitza, eta horrelako soldatekin ezin da. Bai, ordaindu beharreko gauza bat alokairuak dira, eta horietan ere badaukazu ez ere esan. Bai, merkatua kontrolatu egin behar da. Eroa da, dagoen modua. Erakundeak erraten dutena da, ezin duzula gastatu ehuneko 50 baino gehiago zure soldatatik ezin duzu erabili portzentai bat. Eta erabiltzen ari gara ia erdia. Eta hiri batzutan nik, daramat 3 urte Madrilen, erokeri bat da. Horrelako prezioak ezin dira ordaindu. Orduan, badaukagu etxe bizitza ez da lujo bat, da eskubide bat, eta konstituzioan dago. Eta konstituzionalistak noizbait irakurri behar du konstituzioan jartzen dena. Eta izatea etxe bizitza duin bat, eskubide bat da. Eta hutsik gabe daudenak, bankuek blokeatu egiten dituztela azkenean prezio horrekin jokatzeko salatzen duzue. Bai, momentu honetan, Espainiako inmobiliaria handiena da Blackstone fondo buitrea. Milaka etxe bizitzak ditu, merkatua kontrolatzen du, eta hori onartu ezina. Hau da, zuk ezin duzu, ogia almazen baten jarri prezioa igotzeko. Etxe bizitza eskubide bat bezala ezin duzu horrela erabili ez da. Esan dugu hori ustutak dauden etxe bizitzei dagokienez, eta hutsik gelditzen ari diren beste espazio batzuk dira herriak, eta horren kontra ere azaldu egin zarete. Bai. Herri baten bizitzeko oinarrizko zerbitzuak izan behar dituzu. Bai osasun etxea, bai eskola, bai zerbitzu sozialak, bai errepide duin bat, bai internet. Bai, zerbitzu publiko minimoak. Minimoak. Bertzela jendea ez da geratuko eta ez da joango. Milaka profesionalak igual
nahiko luke joatea lan egitera herri batera, baina horrelako internetekin ezin dute. Herrietan, lan egiteko orain behar duzu interneta, behar duzu errepediak, behar duzu mediku bat, behar duzu banku bat, eta horrelako gauzak garantizatu egin behar dira herrietan. Eta bueno, hainbeste dirua gastatzen baldin bada, eta kizen bat gauzetan, tab edo horrelako gauzetan ezin duzu erabili errepideak hobetzeko, tren sozial eta duin bat izateko. Eta patxetea, bai, hori beste gai bat da. Bai. Eta, bueno, jasangarritasunaren alde egiten duzuela argi utzi duzue, horrekin ere zire ikusia daukalako. Zehazki zer pentsatzen duzue HT-ari buruz? Bueno, guztion dirua sakratua da. Hainbeste dirua gastatzea daukagun problemekin, ezin da ez da ulertu. Guk badaukagu beste alternatibak, bigarren bia, hiloa, denbora berdina izango dela, baina ez duzu hainbeste dirua gastatu behar. Eta nik ez dakit zergatik daukate hainbeste enpeño horrekin beste alderdiak, baina guk ezin dugu ulertu. Jende gehiena erabiltzen ditu beste motako trenak, 2 milioi pertsonak erabiltzen ditu tren arruntak egunero, eta oso jende gutxi erabiltzen du AVE, eta erabiltzen dutenak AVE eta bertzeak, barkatu, proporzio horretan, pentsatu behar duzu nola sartzen duzu dirua. Eta uste dut, TAB kostatuko du Nafarroan 4.000 milioi euro. Hau harrigarria da, ditugun arazoekin hori ulertu ezina da. Bai, eta horrek ere azkenean eragina dauka herrien utxe egite horrekin, ez? Dena kontzentratzen da hiriburuetan. Bai. TAB da, joateko Iruñetik Madrilera. Eta erdian dagoena ahaztuta geratzen da. Baina hori ez da, herrietan ikusiko dute TAB pasatzen, baina larriena da, gastatzen ari dugun dirua, ez dugula gastatzen, errepidetan, osasun zentrotan, pensiotan, eta hainbeste dirua benetan refleksio bat merezi du. Bai, lehentasunak daudela. Bai, gauden egoeran, pentsioak dauden moduan, paro laguntzak dauden moduan, emakumeen egoera dagoen moduan. Bueno, hain egoera larria daukagunez, nik uste dut, refleksio txiki bat, txiki edo handia egin behar dugu, bai Nafarroan eta bai estatu mailan. Bai, generoari dagokionez izen aldatu duzue? Unidas Podemos esaten duzu, bai, egin beharra. Guk uste dugu, martxoaren 8an Espainia berri bat ikusi zen. Oso Espainia polita, eta ja iriganera ezin gara itzuli. Gauzak aldatzen ari dira, Espainia mailan, naiz eta eskuin muturrekoak kontran jarri, hau aldatu inda betirako. Eta, itzultzen lehengo politikak, TAB eta horrelako azpiegiturak hainbeste dirua gastatzen duzunean hor, ez duzu gastatzen babes soziala, paron, eta dira emakumeak arduratzen ari direnak zaintza hauetaz. Eta orduan, horrelako obrak, ze nolako lotura daukaten generoko desoreka horrekin, baita ere aztertu behar dugu. Jasangarritasuna aipatu egin dugu, 2040 urterako bakarrik kutsadura eragiten duten ibilgailuen desagerpena prometitu egin duzue. Bai, plan bat daukagu horretarako, zeren, denborarik ez dagolako. Transizio hori egin behar da, kombustible fosilak edo, ez dakit nola esaten da oso ongi, baina agortu baino lehen.
transizio hori Denbora behar du? denbora behar du eta berehala jarri behar da martxan. Eta gainera, ekonomia bultzatzeko horrelako horizontea izan behar dugu, horizonte berdea edo. Bertzela izango dugu beste motako estatua. Ezin dugu hainbeste porlan erabiltzen, ezin dugu hainbeste kutsatzen, ezin dugu hainbeste gauzak egiten, eta geure modelo produktiboa edo aldatzeko plan bat jarri behar da mai gainean berehala, zeren planeta ez du denborarik. Zuen proposamena energia berriztagarriak. Bai, berehala eta aldugun bezain pronto. Bai. Programa ikusten denez puntu asko ukitzen ditu. Bai. Ez dakit zerbait nabarmendu beharrekoa zenolako aurrik ikuspenak dituzue datozen hauteskunde hauetarako? Guk lehenik eta behin eztabaidatu nahi dugu beste alderdiekin konstituzioari buruz. Aber ze proposatzen dute, jendeak aukera dezala, aukera honena. Guk uste dugu jendea ez dela batere tuntuna eta ikusten ari da nun dagoen bakoitza. Orduan, 28rako baikor. Mil esker gurekin egon izanagatik, Zuei. Eta hurrengora arte. Mil esker. Bidai kontuaren aitzakiarekin elkartu gara horremen, urte batzun dara matzat idazten, ez bat, eta asko, iaia hogeta mar urte ez. Azken urteotan gehien eman nobela beltzak idazten ditut, azken 10-12 obrak bideak nobela beltzekoak izan dira, baina ni hasi nintzen bidei literaturarekin. Eta horrein saiatu hori azaltzen orain, zer lan nire bizitzan nola lotu nituen bidaiari izaera eta gero idazle izaera hori ez. Eta dana irudien bidez, beti zueko egitutako, mundu osoko irudiak ikusiko ditu eten. Noizamin agertzen lehez ikusiko dukereko gazten agona, urtea pasau dira, bidaiak egiten hasi nintzen 20 urterekin. Eta 10 urte, ez? Beti galdetzen didaten gauza bat da, izan zara lehenago, bidaiaria idaztea, bidaiak egiten zenituen idazteko, eta ez, lehenengo bidaiaria izan nintzen. Eta nire bizitza labur bilduz, bidaiari bizitza eta hiru bizitza banatu daiteke. 10 bat urte pasatu dituen bidaiak egiten idazteko asmorik gabe. Besterik gabe, mutua ezagutu nahi duelako. 18 urterekin hazen nintzen diru irabazten, enekin zer egin diru horrekin eta zaren, mundu ezagutzera. Eta zirako bidai hori, danak izan ziren, opor sasoian, hilabetekoak gehienez, bueltako biletearekin, hori da igual hande ondien ez da. Gero beste 10 bat urte pasatu dituen, bidai luzeak egiten, 3 hilabete ingurukoak, ni bakarrik askotan edo gehienetan bizikletaz. Hortik atera dira nire bidai literaturako obrarik onena bereziena, niretzat baitatuena, ez? Eta gero beste 10 bat urte pasatu nituen, bestela, bidaiak egiten dituen idazteko helburuarekin argi da, hartzen nuen portatila, eta jaten nintzen, novela kokatzen nuen lekura antzi idaztera. Aitzaki polita zan, bidaiak egiten jarraitzeko. Orduan, nire hasiera-zerako bidai horiek, 10 urteko hori, leku, batzutaneko tipikutara izan zen, hau badak iso zer dan, ez da? Zer da? San Michel? Ez? Ondo, San Michel Lisboa, hori da, beneko dorrea, hau garantzizako da, Venezia kakina, hau? Ez? Pragako erroju amatu hori, hau bizkazaiago da, Budapest. Baina Buda a la pest o da pest.
Bueno, tipikoa da, ez da. Oso gaztetan joan nintzen lehenengo zindiara. Eta lehenengo aldiz joan nintzenean sentitu nintzen superpardillo, joan nintzen inglesa jakin gabe. Eta sentitu nintzen erro dutza, eta kristona gorra eman zidan, eta handik etorri eta zuzen joan nintzen Inglaterrara, ingles ikastera, hainbat hilabete pasatu dituen, ingles ikasi duen, eta hortik aurrera bidaiatzeko modua asko aldatu zen, ez da. Hau izan zen, nire Indiarekiko lehenengo kontaktua horrek. Beharez eta kalmandu ondoko bonnaz, ez dupa hundina, hori. Hau ze plaza da, noko da? Marrakeseko plaza, Rosa Zuego zaka horretak izu. Hau da, gatzezko basamortu bat, hori, Tunisian, Sotel Jerit, ez zailo hori, eta hau ze arraio da. Nahiz eta ez bien hau opera da, baina opera txinatarra. Opera txinatarrak ez dauka zer ikusirik hemen operarekin. Gauzaretik kasoria da, Pekinen edo opera entzuten da, harmonia guzti desberdina dira, lehenengo 5 minututan da gauza, bitxila dut, zelako gauza rarra. Baina hortik aurrera da, zigorra belarrirako, ez paso dituta, beretan. Ikusgarria da. Gazte-gazketan bizarra neuka, nagusiagoa emateko, lanean hasi nintzen 18 urterekin euskerako eskolak ematen, euskal filologia ikasten bitartan, da krisko nume aurpegia neukan, eta pizka disimulatzeko utzen bizarra eta errespetua emateko ikaslei eta hori. Hau da, Zenko tenplua, Txinan, Turkia, Estambul batez ere oso leku berezi izan da niretzat, bidaiari moduan eta idazle moduan ere historia kokatzeko. Ngorongoro parkea horre, Kenia, Tanzania, inguru horretan horreko parke natural asko dago, Keniako kostaldea da, Abu Simbel, Egipton, Tailandiako urgaineko azoka hori, gero tipikoa da, huetatxo bat emateango basoetatik, etango tribuak ikusi eta bakoak, eta nik 10 urte pasatu dira ja. 10 urte hori dira, bidaiak egin eta egin, urtero egiten dituen 3 bidai. Aste Santuan Gabonetan eta udan. Hori da, irakasen dokorrak, nire soldata horretan gastatzen duen. Eta idazteko helbururik gabe. Besterik gabe, mundua ezagutzea erren. Baina, ja zinitzen azken bidaietan kuaderna eta borrira joera ematen, eta esperientzak apuntatzen eta hori. Eta insistizu da, esan ziaten lagun batzuk, segitik ez duzu aprobetzatzen zure esperientzia hori bideietakoa zerbait idazteko, narrazio batzuk, nik ez naukara idazle eginari. Umetan eta gaztetxotan ez nuen idazle izan nahi nagusitan, ez da? Gaur egungo idazle gehienek esango dizuete, iniz ariak irabazten dituen, umetan eta ez da gizera, nire bidea guzti desberdin izan da. Idazlean ez, bidaienatik. Hasiera-hasierako bidai horietatik, zera zara zan, liburu, Hakuna Matata, hau da nire lehenengo liburua, oso txarra da ez du merezien, zirakurrik. Izan zara esperimentu moduko bat, atera nuen, ilusio handia egin zidan, eta jazta. Baina horrendik, hor da, historia bat, oikuin bat, Egiptoko kantua, beste bat India, beste bat Kenia aldean. Niretzat, momentu lan klabea nire bizitzan, nire bizitzako bide gurutzerik ondien erabakirik ondien izan zen, bidai hau ekarri zuena. Aztertu nintzen orduko lanpostuarekin utzi nuen, hori irakasle lana, euskerako irakasle lana, nahiz eta lanpostu fijoa esan, gurasoekin akabatu ninduten gogoratzen naiz. Aztertu nintzen ja bidai labur horiekin, aztertu edo ninduten betetzen ja. Eta erabaki nuen beste bidai mota bat egin behar duela. Eta zer egin nuen? Lana utzi eta abenduan bizikleta hartu, feitzen nintzen Malagara, gero ferrian pasatu nintzen Melillara, bizikleta eta guzti, eta bizikleta egin nuen bidai hau. Basamortua zeharkatzen neukan buruan. Basamortua zeharkatzen bizikletaz, eta hori zegin nuen. Eta izan zen, bueltako bileterik gabe. Etxean esan nuen, lekila zen badenbora izango zen, aste batzuk izango zirala, gero azkenen izan ziren
bai hilabete. Eta orduko denboran gainera, badiru izan zala, harri aroan edo, baina orduko denboran ez zegoen. Ez dakelako telefonori, ez da internet ere, posta elektronikoa eta hori, telefono bat aurkitzea zan, aventura, hutza, bilatuzulako ortegia dukan egin. Hau izan zen, 92aren amaiera. 1992an, oza, dela hogeta, 7 urte ja. Hori, bizikit hartu, Afrikarren hospitalitatea hori deskubritu, hor nago kusaiaten nango tagiteko familia batekin. Basamortua zan, nik idealizatuta neukan kauza bat, eta ezagutu nahi nuen basamortua barrutik, eta hori ezagutu duela, esatu nintzen Saharatik, eta nerrut esaten zaio leku batetik, gorriak pasatu nintzen, benetan, oso bidei gogorra izan zen fizikoki eta bururako gehiago. Leku askotan ondo iruditzen nintzen biziketan, beste leku batzutan arean igunegia zen, egin behar nuen biziketatik jeitzi eta rastaka eraman noan. Bueno, hor, zati txarren izan zen, 155 kilometro areartetik horatzen naiz. Herri gabe, zer gabe, 2 oasis bakarri zeuden, lehenengo oasis tipo hau topatu nuen, kabilia bat guztiz burutik zegoena, nire bizitzako gau zoroena beldurrarenak pasatu nituen hor berarekin. Esaten zidan lagundu behar niola kosten molotofak egiten, parezin kontra borrokatzeko, eta espirituak agertzen zitzaizkiola hau eta historia. Hortik izirik egiten nintzen, urrengo hasi nintzen jatorra topatu nuen, hau guztiz montarkoa zan, oso horre jatorra. Gero Afrika baltzera llegatu, eta pizka bat ezagutzen nuen Afrika beltza, baina hemen ezagutu nuen asko zobeto, kale pasoka, ikusten duzuetan kale egiten da. Gaztetan hau neko katxan, hau da, Dogon herria, Dogon herria ezaguna da, horren korkoko basuetan eta bizizine eta bizkanak egin dira geisten berantz, mani aldean dago, ez da. Eta egin nintzen, oso turistikoak ez diren lekuetatik, Niger ibaiaren bazterra hartu nuen, eta bazterretik, bazterraren referentziarekin, ibaia zeharkatu eta horti joan nintzen. Ibaian bera, ez egon ez errepiderik, ez. Eta hor bai deskubritu duela benetan Afrikarren hospitalidadea zan, herri guztietan gelditu eta herriko nagusiak eramaten nindu bere etxera, eskaini lekua egiteko, jana dena duzutzuk, ez errekatu bat duke, umeak bipatzen zuten zuri bat, batzuk ez zukaten inoiz ikusita zuri bat, txikienak esean ausartzen dut batzuk negarra egiten zuten. Eta denek esaten zuten, tubabu da zuria, ez da, tubabu. Herri horretako nagusia zan, familia honen nahi kondo jaten zuen, Gero, bako zenak, hauek privilegiatuak dira, espentza, hauek badukate kontxoi bat egiteko, badukate etxe bat horbak dauzkana, miseria asko zondiagoa dago beste hainbat lekutan. Eta Afrikan, hau da Mali. Galdetu alduzuen nahi duzuenean, jakina, hori ez duki gotzarik edo. Jentea oso onda da, Afrikako ipar-mendebaldeko jente hori ez egietan ikusten da, zergatea bere maliziari. Leku turistikoak ezberdin ari da, baina Afrika sakona edo osan daitekena, beretan da, nola tratatzen gaituzten gu, eta gu nola tratatzen ditu nahiek eben da gotzagarriak, aldea, aldea. Biziketa ikusten duz alforja batzuk aurrean, beste batzuk atzean, urat. Bidaiaren amaieran ezagutunen familia hau, Tureren familia, eta ailegatu ditzen gainera horatzen infekzio hundi batekin hankan, erdeki moztu beharko zita. Zer tipo honek, familia honek hartu ginen bere etxean, aiekiri honetzen amabostegunetan hor etxean, lagundu ziaten biziketa saltzen, higo horrekin jarretu duen tren, ezakarrena, oso bidei potentea izan zen. Eta hor bai erabaki nuela, hau igual kontatu beharko nuke. Egin nuen diario moduko bat, Tubabu izenarekin, Tubabu esaten zia jendeak ez, Tubabu beraiek eman ziaten izena, horren izena, publikatu, sari bat irabazi nuen honekin, lehenengo igartza saria, behasainen, liburua publikatu zan elkarrekin, arrakasta ongi eukizuen, eta horrek animatu ninduen gehiago idazten. Eta, liburu honetatik aurrean, urtero idatzi dut beste libururen bat.
Nik bidai hau egin ez banu, liburu idatzi ez banu, saio hori nabazi ez banu, hori ere bintzen idazle izango, baterak ze izango nintzateke, ez da? Eta hemendik horrela, 10 bat urte pasatu dituen, urtero egiten, 3 bat hilabeteko bidaia. Horren urtean egin duen Delira joan egazkinez, Karakolun Highway esaten zaio hori, ez da, Himalaya zarketzen duen errepide hori, hor Txinan ja kasgarre biziketa saldu, autobuse jarretu nuen, gero Transibe jarrean itzuli nintzen Moskura, hau ere bidaiako potente izan zen. Delhi hasi gara, Amritsar, Sifen tenku sakratua, Punjab, urrezkoa da, tenku hori. Sihak. Gaur goizean behitu egonez, Bizkaiko herri txiki bateko eskola baten, nire helburu baten buruz hitz egiten, eta topatu ume Sih bat, flipatu egin dut. Ume Sihek eramaten duen, gurasoen nagusiek horrela eramaten dute, turbantea, gizonezkoek, eta umeek eramaten dute hemen bolatxo bat, eta ilusina egin dit, eta euskeraz perfecto, jakina, mundua ja, guztiz globalizan da dago hemen dauzkago ere guztitako pertsonak, Isla bateko mezkita nagusia, bidai honetan bera arrenturatzen zen zorakeria zala Indian, Delhi aldea batez ere biziketa zibiltzea, iaia akabatu ninduten hor trafiko oso zoroa dago, eta trafikoan dago indartzenaren ere. Beti, kotxa hundiena edo ibildaia hundiena daukara horrek agintzen dut, eta zu biziketa batekin ez da exertan azkena, tximino ez da, arrisko hundia dago. Eta zati batzuk egin dituen horregatik autobusez, ez da zu biziketaz, Pakistan esartu hartu da, esentzia saltzaile bat, adibidez. Kamioiak horrak badira kamioi normalak, Osa, hau ez da, ez zirkoko kamioia, ez barraketakoa, hemen batzuk autoak tuneak egiten dituzte, kamioiak apaindu eta asko dut ezai. Induzioaiaren bazterrek izango nintzen, neko oso itxiak ziren, neko isolatua, neko jentea ez da oso atzegin atzerrikatekin, leku batzutan harria botatzen zizkidate, gogoratzen daiz. Onelako zuria. Zer? Ura da marroia. Lokatzagatik eta hori, Himalaya aldetik, hori Himalaya da, ez da? Onerako borroia topatzen dituen bazter guztietan, itxura edo late oso fidarra igual ez da, baina justu hiru hauek oso jatorrak ziren. Hau da itxura normal, ez gara ilustriatu behar itxura, baina oso beltzara nahi izaten da, pijama moduko hau jazten dituzte, bigotearen edokate. Hau antzeko batzuk basole, badillotze eta harria botatzen zizkiatena, itxura batik edo... Pakistan, oda Pakistango iparraldean. Poliziekin ere kontu ondiz ibili behar da. Polizia oso ustela izaten da. Leku guztietan dago polizia ustela, baina leku batzutan esageratuagoa da. Soldata txarra daukaten lekuetan, pistola bat epitzea, horrek egiten zaitu superboteretzu, eta batzuk ondo aprobetzatzen dute hori zantajetarako eta gauzetarako. Behatuzlako zubiak paso behar diren batzutan. Eta hauen privilegiatu dira, ze zubiago daukaten. Leku askotan pasatzen dira tirolinekin eta hola nahirekin. Hola nahiegatu nintzen Pakistango azken aranera, untza aranera. Eta ben, papatean den aldatu zen. Jentea super jatorra, super atzegina, batzun loreak oparitzen zizkidaten, oso ondo tratatzen egin duten. Dari flipautez, oraindik Pakistanen nago, oraindik musulmana dira dena jakina, baina hauek primeran tratatazten naute, eta beste kamika, ezin da inoiz generalizatu hori da ondori ez. Leku guztietan dago jente jatorra eta jente kaurei. Eta aran horretan gaina misterio bat dago, inork ez dakiz zergatik, baina 100 urtetik gorako jende asko dago. Hori da Txinako muga, gero Txina sartu nintzen, baina Txinako mendebaldeko puntan, oda Xinjiang aldean, ez dira Han etniako txinatarrak. Oda jatetxe bat, sopa osoa. Gora faltzeko adibidez, sopa hori? Eno zenuke sopa hori, faltzeko? Igual ez da. Xinjiang eskualdea. Da Txinako mapan, mendebaldeko puntan. Untza. Hori da, untza da Pakistango azken arrandeko. Gero, pan aldea, hau da munduko leku sakonenetako bat. Bigarren
leku basuena, 0 maila, 0 metrotik bera dago. Bueno, pero jatetxe baten jarreari saldu nio, bizikleta, eta trenez jarraitu nuen, Pekineraino. Bueno, ezagutzen duzuetara, jakina, arrezi handia, etango palazio ederrak. Oso guztona daukate txinatarre palazioak egiten, lama tenplua da hori, udako jauregia, emperadorena, eta hori goza, gende baldar gutzukoak, McDonald's, Superman. Eta ja baitzeko, handik irteteko ja hartu nuen Transiberiara. Transiberiara tren mitikoa da, ez da, ze derraz ez dakiz erra. Egi esateko Transiberiara da, koñazo bat, egizat. Eta 7 egun tren baten barruan, eta ikusten duzu, suerta daukazuenen herrizkare bat ikusten duzu, baina bestela dana da basoa, eta oso tren berezia da. Ja, Moskura, Dugara, plaza famatura, eta liburuaren oinarrituta ez du idatzi kronika da, baina bai idatzi duela Arresa Elmirantz izeneko liburu bat. Nire lehenengo hau literaturako liburua, nik ez nuen idatzi nahi, nik ez nuen idatzi nahi. Ez gustatzen idazten behintzat, zer dut ondo bereizten, zer den 10, 11, 12 urteko beba zer guztu dauzkan, baina esan zidaten asko zirikatu ninduten. Idatzi zer nahi du behintzat, abentura nobelatxo bat hau idatzi duen, eta kriston arrakaztuak izuen. Justu gutxien espero dozunean, orduan datoz bestsellerrak eta arrakaztak eta bat. Liburu honek badauzka 21 urte, 22. Eta horreinik asko irakurtzen da hortizean, arrezi handira. Amazonia esan beste leku bat nik hemen dukana ondo ezagutzeko barrutik, eta zer egin. Hegazkin hartu, Manausera joan, biziketa eta guztik, akina, eta asmoanokan, Manaus Portobello, hemen mapetan agertzen marra horri bat, bazirudien iai autopista bat zegoela, oso goianaren barrutik ez da. Portobello, gero Cuyaba, Pantanal, dira, asmoa kilometro hauek egiteak. Hori ziren nintzen, Manausera, Manausko kontrasteak, Brasilgo hiri handi guztietan daude kontraste handiak ez, pobrez eta beraztasuna, eta txabolismo eta hor bereara konturatu nintzen. Amazonian ez da errepiderik, jarien. Daude pista batzu nahi kondatuta eta jendea nola mugitzen da, aparkuetan. Amazoniako errepidea dira ibaiak. Hauen dena dira autobusak, azken baten. Jentea ibaietatik ibiltzen da, bakoitza berariak ezten da, baina nik nire biziketa nuen, eta hausan errepide nazional teoriko hori ez da, Moskeoako pista bakarrik, biziketa beti bezala, alkojekin, gero leku batzutan bazegoen asfalto hau ez batzutan ez, zubiak eroritan, leku askotan, Zoaz, espertu zara, Nasa, ez deko marroa. Venga, esperak asko. Eta gara, baina zubi hauek ez ikusten konpontzen, ez pentsat. Hor geratzen zein ondatuta, eta oso jende gutxi pasatzen zan hortik, klaro. Gero leku batzutan pista, ibai bazterraia, eta errepidea, ez dago. Bete agertzen zen norme, nik pasatuko zeintu ez taldera, ez da? Espanukoa bat ezartu gutxina, lokatza, atoke Amazoniako lokatza da, gainera oso intzatzi egiten da, blokeatu egiten ditu kanbioak eta katea eta dena. Neko sorpresa, ustekabe izan topatu dena. Hau gogoratzen egin izan zela, Ibako basu herria, jende honek esaten zila, baina nora zoa sortik. Baina horretzen zazen, horre herri honen ondoren, ez dago zer. Etxe horretan gutxi zidaten hor hamaka jartzen, bestaldera zerkatu eta esan zidaten. Hortik horrera, euskazu 100 kilometro ezer gabe, errepidea oianak irentzi du, jaguarrak daude eta jendea jaten dut. Zure moduko txirriturari Japoniak batean zuten honi dela gutxi eta edik egaturenak. Igual, adarra jotzen ari dira, edekin sinistu, errepidearen itxura esan oso erakargarri, hortik horrela zertu behar nuen, eta hor ez joan hortik, hainbestetan esaten dizutenean zer egiten duzu. Horte joan, ez da? Nik hori egin nuen eta damutu nintzen. Bigarren, hirugarren egunean topatu dituen, jaguarrak hortzen, gidearen erdian.
ez da horren argazkirik, jakina. Neko kakainalekoari gainera kamara eta argazki egiteko. Baina, nire bizitza, nire bidai guztietan eukidua momentu larriena horan esateko, ostras. Akau da, hori zizan zango batzen ez. Bueno, kilometro txar horiek egin, eta llegatu nintzen lehenengo herriaren sarrerara, eta tipo hau topatu nituen taberna zur honetan, egariteiro dira, entzun dago kasu egariteiro hitza. Dira urre bila eta diamante bila egitzen diren, hau da eredua, gizonezkoa, alkoholizatua, neko zoroa, sukarra hori, urrearen sukarra hori daukatenak, eta edo zer egiteko prest daudenak, hori, aberaztea, gero ziren iz aberaztea jakin, gizajuntza birazken bat. Bueno, kalekun bepiloa dago, Brasilen, bizimua zapata garritu, kotxa garritu, honek ama prestatutako fritoa saltzen zituen hortik kaletik. Hau pentsan egitea argazki polita dalda, baina, bueno, pentsatzen badugu, orain dela urte gutxi hau, oian, azala oianintza, hemen daude hiru faseak. Hortikara, oian da horrein di. Gero, arbola botatzen dituzte. Zasiak erre, belarra erein, ganadua sartu, eta horrela ondatzen ari gara pizkanaka Amazonia. Pantanal izeteko rekorretara llegatu egintzen, hor dauzkazue kaimanak, milaka desagertzeko arrisko dode, baina rekorretan ezin eskoa dirudi. Pista bat dago eta pista horretara egiteken dira, kaimanak eta kauboiak ere ikusten dira. Batzutan badirudi western baten zaudela, kauboiak eta indioak ere badaude, oda Madeia ibaia, eta bai, dukala gogoa indioekin kontaktatzeko, benetako indioekin, basoan bizi diren indioekin, ez da? Hor bizik eta parkatu eta barkuritariko bat ezartu nintzen, hor lo egiten da, horretzak adu bezaltzore egunak ematen dituzu barkuetan herri batetik beste, ez da? Hor ezagutu nuen handra bat, misiolari antzekoa, kontaktuan ipini ninduena indio batzuekin, joan nintzen euren herri ikustera, eta hau eta txiki bat eman nuen. Hau behira goikak, gehienak horrela egiten dira horrela jantzita, igual imaginatzen ditugu lumbak eta bilusik eta egiten eta pelikuletan. Gaur egun gehienak, horrela bat egin. Une hau tripa hain handia badaukate eta ondo jaten dutelako jakina eta guztiz kontrako batik, ez da? Eta hori, egun batzuk pasatu dituen hor, baina kontaktu neko txikia izan zen, indioekin, eta pena operatu nintzen eta zen, bueno, itzuli behar dut beste duteren baten Amazoniara, barrutik ezagutzera biziketari gabe eta zer gabe. Dana dela, bidaio kontatuz beste kronika bat idatzi duen, Tukaren seinalabak. Gero nintzen Indonesialdea. Egia esateko, hegazkinean oraindik ez nekien, segir bat ara ninduan. Hegazkina hartu nuen, berriro horan osarri ukita noran ninduan esen bat denborarako, Jakartara zan egandia, eta gero literatu nintzen baseura barku bat, Sumatra nantzazikoan urrengunean, bedanera, eta Sumatrako iparra bat eusik interesgarria zala, eta oso bera martxara bat gintuen Sumatra bizitatzea. Jendea oso zatzegina da hor, pasada bat. Gero, jateko iturak ez dira guztiz berdinak, badakiru zer diren hori? Zaguzarrak, eta zentarako dira, maskota moduan eukitzeko etxean? Ez, jateko. Hauek egiten da sopa, zaguzar sopa, eta dirudien ez oskona da asma kentzeko eta horrela. Nik asmatik izan nintzen betan, baina alatu guzti genituen probatu ez badan. Gero, benetako oiana da, Sumatra horrendi, orangutanak, tigreak, mendiko herriak oso ikusgarriak esaten dira, eta endea superatzegina, esaten denean ekialdetarren irribarre hori horren eredua. Nik usten ditutenean bintzat irribarre eta barre egiten zuten, ez dakit nire itxuragatik zan, zergatik, baina umeak eta horrela eta danak kaixo esaten dana super zoriotzu. Edo da dinotze, zirrimularia roparen itxura bat edaz. Horera sokak, agerian dira, arrain freskoa, batu eta segin bazaldu behar da, ez dela, usten zara.
arroza da elikaduren oinarria munduko leku gehienetan bezala. Eta bi usta, eta hiru usta hartzen dituztela leku batzutan urtean. Zelan lantzen duten soloa, oraindik traktorerik ez da ikusten hortik, bufaloekin, eta horrela. Rafting bat ere egin nuen hor ibai horretatik. Ia ito nintzen hor, jauzi nintzen guretara, ratiko batzutan, nire biziketa, hori ikusten duzue. Hau da, leku batzutan kejatzen gara gu kirol instalazioen gatik, ez daukago ezer, eta hau da zaborra, zabor nazkagarria, eta nire ikusten zaborratzo hauek dira komunak. Osea, etxetan ez dago komunik, onze egitut esaten dira hemen, hor zuloti egitute pisadokaka eta punta horra. Uretara, elorde horrean, hor lehuzten da, hor nabitza umeak ere jorazte. Hau da banda atxeko mezkita nagusia. Hemen gutxire izan zen tsunami famatua, eta dena ondatu zuen. Eta inguru honetan, hau izan zen, justu gehien zigortu zuen puntua, hau izan zen banda atxe ingura. Eta horatzen naiz, irudiak ematen zituzte helikopterotik, eta zutik geratu zen erekin bakarra, hau izan zen. Mezkita hau beste guztia ondatu zuen. 13.000 irla baino gehiago daude Sumatran, esaten dutenez. Eta da, lekuran paradisiako esaten dugunean, imaginatzen duguna hori zela. Ondartza, basatia, palmeradiak, jendirik gabekoak eta horrekoak. Lasar garbiak? Oso garbiak. Horrez dago ez, kutzaldu garik, ez errez, eta jendirik ere ez ikusten. Azuten honi bidez, ondartzasko oso? Segun zen lekutan bai, claro. Zer lekutan jaso zen? Ba, ez que Senegal nahiko aurreratuta dago batzuta zentzu txarrean, bai. Eta kenean plastiko bila. Bai. Eta guk askotan laguntzen dugu, zenora behatzen dugu gure zabor guztia Afrikara, eta horiek ez dute protestatzen, gure ondakindegiak eta egiten ditugu, ez. Gero Sumatraren erdialdean badago toba lakua, hor krateri izugarri zabal baten. Herri kirolak egiten dituzte, guk bezala. Bufalo borrokak adibidez. Independentziaren urte egune izan zen, justu hor nintzen. Gero, sumendi pilo bat dago, aktiboak, oraindik. Sumendi horretan egitura dago, bikoteak igotzeko, hor pasatzen dute gaua eta mutilan eskari ematen dio hor bakarrik hasten den lore bat eta historia. Bidai honetan eta beste batzutan oinarrituta idatzi nuen aspertu zara, plastiko hori izeneko libura. Niri galdetzen diaten asentazo liburu balan berezina normala hori izaten plastiko hori, bidai liburu berezina. Beste bideitxo bat, hemen hegazkin hartu debira eta ezagutu nahi nuen, iparralde hori, eremu budista, tibetarra, orbu galdekoa, baina nukan oso argi, hori, zereraino, manadiraino joan, baina gero ongi joko nuen, le aldetiz, nagarraldera jaitzi, hau da nada Himalaia, ez da? Baina justu gerran ez zeuden hor, Indiarrak eta Pakistandarrak daude hor, erdi gerran, erdi istiluekin, eskualde eta batez ere. Dira dozipintzen mugari buruz, eta egoten jarreta bombardeo, eta rollo guzgara enteratzen normal. Eta sobra bat enteratu nintzen, zegoela bezkean galdu bat mapetan ere agertzen ezana. Eta erabaki ben, hor izatzea. Hau da, Manali, mendialdeko herri bat hor, Indiako iparraldean. Eta lehenengo gunean, eziketartu eta 50 kilometroko mendate bat eukin nuen moratzen egazko gailera asfalto gehiagiez, 4.000 metrora igo, hori jaitzi, eta herri baten topatu nuen bakarri zegoela biztanle bat, tipo hau zegoen, bera bakarrik herrian. Zer herri horiek isolatu egiten dira gero lurrarekin, hotzarekin eta horan, eta esan zen, hemen nago, baina bihar nire bano. Eta kasualidadez, prestatu zidan hor arroz bat jateko, berarekin egin duen lo, eta botzi zugar egiten zuen jakina, hortik. Eta hor sartu nintzen, haran galdu horietatik dira zuzako errekin dira. Hemenik pasatzen dira kamioiak, autobusak horrela. Goten dira, iztilkoak eta itzela dira. Indiako Himalaia da alderdi hau.
Eta Indiako Himalaiako zati horretan, entea da tibetarra. Tibetarra, batzu Txinan daude, ez batzu daude India, ez batzu ez da Europa, bere beste herri bat da, eta budista jakin. Hau da, bideko jatetxe bat, horako topatzen diren noizean behin. Monasterio budistak ezagutu dituen bidai honetan, hau da, Ki monasterioa, mendi juntan dagoena. Honek eskatu ziren buelta bat, novizionek bizikletan, utzi dion honan, posposik, abiatu esan. Hau munduko herririk altuena da, 4.000 metrutik nahiko gora dago, Kiber. Imaginatu nolako hotza egiten duen leku hauetan, ez? Eta, monasterioetako hospitalidadea ezagutu duen. Ega llegatu, eta gela bat ematen dizute, jaten ematen dizute, berriro ezer eskatu gabe, hango otoitzetan parte hartu dugu txilez entzunan dituzu, eta gauzo bat hipnotizatu egiten zaituena, eta norko aire sustumentu, norko marmaruak eta nola errezatzen duten. Aran baten azken muturreko puntaraino llegatu nintzen, muderaino, gobertzen naiz. Hor ere, tiponek aletik ikusi, bere etxera eraman, konbidatu ninduen tea hartzen, ez dakit inoz probatu duzen te tibetarra, probatu duzen. Eta zer, osoa ez da, horriblea da, zergatik, gatza botatzen diote eta mantekak ez dakit zer, horrela egiten dute. Eta, karo, konbidatzen zaituzte eta zintuz esan, zen aska. Egin behar duzu, eskerrik asko, eta oso, ez da barrutik egon. Inoiz konbidatzen zaituzte te tibetarra hartzen, asmatu aitzakiden bat. Ez epako bina, ulzera galdu eta galduka eta ezin dut deseratu, eskerrik asko beretan. Zeremonia oso polita da, baina ja. Gero, Himalaia beti jeitzik izka bat, hau da, Ganges ibaia Himalaiatik egiteten den puntua, Rishikesh. Rishikesh da leku bat oso espiritual, oso guru eta horako maizu jakintzu piloa dago, ashram piloa dago, indioen filosofia eta religioa ikasteko, horra joaten ziren Beatlesak dirudienez, Sukanden eben ashram hori ez da. Hortik berriro abiatu nintzen dendian gora txininoa ikusten dituen hande guztiatik piloka, eta kontuz txininoekin oso arriskutsua dira. Oso ondarkor jartzen dira, eta nik beldurra notatu nuen txininoen kontura neko askotan, leku batzutan lapurtzen dizute ganari eta hori, eta egin beruzu, iez. Tipo neba lehenarra dauka lepra, eproso piloa dago indian, orain dira gezurra dirudi. Ezotasun hori eginen iaia erdiarokoan iran horrein dikorre egotea. Eta kuriosa zan, tipo laguna egin nintzen beranekin, eta beti zegoen irribarrez, gorputza usteltzen zain bitartean. Esan nio ja azken egunean ia egin adio argazki bat, eta justu zein egin ezen argazki dago. Bestela, beti barra zonan. Nepalgo egoaldetik teraiki joan nintzen gero, hor badago parke natural horietako bat, eta elefantak eta tigrea ikusten dira. Pokarara llegatu nintzen, behar bada Pokaran egon zareten, Pokaran eko leku tipiko da. Ez da oso turistikoa zentzu txarrenean, ondatu dugu orain. Gu girio, azken baten dena gara giriak, eta nolako leku paradisiako bat gaur eguzoaz, eta dana dago txiringitos beteta, musika, mendebaldeko musika tope, eta hamburgueseriak, ez da gizera, eta turista txarrenak hor, pena bada, mendizaleak egidaten dira, bakinak hor, kotipatzen dira, baina, paradisoak ondatzen espezialistak gara. Bidai horretan, Kalmandurainoa llegatu nintzen bizikletar, zeden ere batzakit, milaka kilometro. Normalan, 1000 kilometro egiten dituen bidai hauetan bizikletaz, eta gero bizikleta saltu edo pasitu edo ondatu egiten zitzaitan. Hor, Kalmandu iguran pizka bat ibili, usten duzu zer hori. Hori da, hauen zenidearen gorpua erretzen. Hinduek, hori egiten dute gorpuekin, dituzte lurperatzen.
gu bezala, eta egiten den ere gero eta gehiagotan erretzen dira gorpuak. Bueno, horrelako personajeak asko topatzen dira Odisean, saduak. Egun baten materialismoari uko egin eta hortik ibiltzen dira arlote gisa, limosnatik iziz, horako ibilbide espiritual baten. Gero Benarezera joanitzen, Benarez, Varanasi niretzako da harri bitxi bat, baina oso leku itogarria izan daiteke. Normalean, hor egun gutxi pasatu dituztenak emingoak asko agobiatu dira, ezin izan dut aguantatu gaitute kokoteraino, eta nik ezagutu dut dago jende asko, eta alde induen hortik eta inora itzuli nahi ez duena, baina Benarezera joan behar da patxadaz. Hor egoteko lasai aste batzutan, hilabete batzutan alba da. Turistakeriaren atzetiko kale artean dagoen mundu eskutu hori musikariena adibidez. Hor topatzen dituzu sekulako mailako musikariak, denak gozekin itxurakoa, baina artista izugarria diranak, templu txopiloa dago, kontzertuak eta eskaintzen dituztenak, astrologoa, guruak, hor dago mundu bat. Ni asko markatu nahuenak dire bizitzan. Bizitza ikusteko modua ere. Hango eskolatxo bat, nire kejatzen gara instalazioez eta hori. Horako gozak ikusita egoa gehiago estimatzen dugu dozkaguna. Hora beste arral bat, tipo jakintzu bat, horako astrologo jakintzu horita ikoa bizizan. Naomi Baba, eta nire da izin oso zinezbera, horan etorkizunaz matzeko talako rolloekin, baina ikusi ditudan gauzak, harrigarriak izan dira. Nire ekipo honek asmatu zina etorkizuna. Oso gauza importantetan gaine. Nik ez dakit nola raio egin zuen, baina hainbat gauza asmatu zizkira. Eta ikasiko jende hau errespetatzen. Hau da milaka urtetako tradizioa, hau ez dute egiten diru ateratzeko, jende oso txiroa joaten da, India osotik honi laguntza eskatzen da hori. Benarezera jende asko joaten da baita hiltzera. Hinduentza da hiltzeko leku perfektua, eta hori honik horre ikusten dituzu atzoa aguriak eriotzaren zain, besterik gabe. Esperantza daukate hor, azken pauso hori, moksara, nirvanara, edo emateko horre errezagoa da. Gero Kalkutara joan nintzen, Kalkutara bakarrik geratzen dira jodelako riksoak, taxi merke grupo horiek. Bidaia hori baino oso berez izan zan niretzako, eta bidaia horretan inspiratuta idatzi duen Horreituz izeneko novela. Nik idatzi doan obrarik oran unkigarrina, bereziena, beharra da. Gero erderara pasatu zan itzuk izan. Nik hau idatzi duen esan duen, hau da nire bizitzako obra, bereziena eta justu hori da, igual gutxien saldu den nire liburu. Zegizuen da, beti horrelako gauza gertatzen dira. Esatu dut, hau da raletxe, eta justu jenteak kasurik ez. Idaztu zu txorrada bat hona gehiagik pentsatu gabe, milak eta milak irakurle. Ja, goitu nahiz horrako gauzekin, orduan, espektatibarik ez da. Datorrena, eta git. Esan dizuelen, Amazonia itzultzeko gogoz geratu nintzela, eta beste bidei bat egin duen berri hiru bat hilabetekoa, baina biziketari bat. Egaz, Manausera, eta zuzen joan nintzen, Indioen ere gurekara. Hor, Nova Olinda aldean kontakto batzuk egin dituen, eta kontakto horiek aprobetsatuz, barkutxo bat hartu, eta horra legatu nintzen. Bazeo indio familia bat, baina basotik kanpo bizi zirena, zibilizazioa nahiek esatu duten bezala. India oso komplejatuta da Amazoniakoa. Hemen gertatzen zen euskaldunekin, euskeraz egiten zuten euskaldunekin, eta oso sartuta zeukatela barruan konplejo hori. Euskaraz egitea da argotekeria bat, eta hartabunuen kontua da, eta hori buruan sartu ziguten hainbat urtetu, eta horrein diren asko gainditu ez duena, hori dagoen, baina askoz esageratu hau. Inork ez dudik esan nahi. Aldutenean, alde egiten dute, hirietara, zibilizazioa eta bizitera txaboletan, edo zinmoduan, eta oso tristea da.
indioen elikaduraren oinarria hauze da, mandioka irina. Hor erretzen dute, gaur egun hemen ikusten da mandioka edo yuka. Oso bera da, gure supermerkatuetan, bada, basta. Eta hori bai, espabilatzen dira txiki-txikitatik, bai da kapaz, kanoa gobernatzeko eta matxetea egitzeko. Munduruko indioekin, hori, egin duen kontaktua, hori lehenko bidaia ezagutu duen emakume misionari hori esker, hauek eraman dituten euren herria, hauen ez ziren burue bat itzaileak eta kanibalak eta hori, horren ja dirudien ez dute jaten jendea, hori zazidaten, erdi irribarrez, eta normalen ez dugu jaten jendea. Eta hori, okolotzoen hori ikusten badu, osu nahiko argara zara, duzu zaitu janko, eta basilatzen, baina ez. Bueno, hor, zabola horretan egiten duen lo normalen, beti agur horrekin, manduka, hau zeten joz astuko gizona, larroetatik urte zeuzkan, larroetatik urte da inor bizizaten hor normalen, asko gazteagotan hiltzen dira, malariagatik eta gaixotasunengatik, eta horrek, eta oso gau ederrak pasatu dituen berarekin, ezen inbizirten Amazoniatik, eta egiten zizkien galdera batzuk, neki ez da esaten zean, pariuat, zubia da pariuat. Zer da elurra? Bera giltzuntazukan elurra, nola saltzen diozu norko indio bati zer den elurra. Zer da itzasoa, zer da hau, zer da besto. Eta tipoa kontatzen zizkidan indioen lehendari da zubien kontra izan dako gerrak, eta niri eskatzen zidan egingo ipuinak kontatzeko horren truke, eta oso sarreman politok ginen berarekin, hor pasatu nuen, zegit, 10 bat egun edo norekin. Gero, beste leku batera nintzen, Rio Branco aldera, hor bazegoen ONG antzeko bat irakasleak formatzen, indioak ateratzen ziren euren eremu berezietatik, eremu hori debekatuak izaten dira, guretzat, zuiotzat. Rio Branco herrira joan, han prestatzen zitutzen irakasle izateko, eta gero bakoitza itzutzen bere herrizkara irakasle edan egitera, adibideztiko hau alderi. Eta bueltatu zenean bere herrira, esan zidan, jo, nirekin etorri nahi duzu nire herrira basoren barrura, eremu debekatu horretara, eta gure bai jakina. Eta hori nintzen berarekin, bizpailu azketan, leku guztiz izolatu baten, imaginatatu zuen ez. Etzeak horrelako handira hor, denak altueran eginda daude. Hori bili ginen beraitari narrazioak, ipuin zaharrak eta zera batzen, euren hizkuntzan, gero portugesera pasatzen genitu, eta gero lan hau zinuen alderiren eskubetan. Gero susmatzen dute zuela gauzon dirik egin, ez da? Hori bili ginen. Jakin, holako lekuetan ez da honetizia deik, ez zer? Moldatzen dira aldezala griseioekin, kerosenoarekin, horrela. Maskotatxo bat, eskatorrena, beste maskotatxo bat, jaguar kumea. Gurasoak hil zituzten, eizan, eta kumea etxera ekarri zuten gero. Lo egin da beti amaka, jakina. Ipurdia lurrean jartzen baduzu, berea daiaten dizute mamorro egin horrela. Beti, maskotak ere baduka bere amakatxoa, ikusten duzu, Nire esperientzia flipantenetako bat bizitzak izan da ayahuasca probatzea, egiten izan duzen ayahuasca hitza. Ayahuasca da edabe berezi bat, hauze, Amazonian horren da milaka urte hartzen da. Eta zertarako daten dute, euren zeremonietan, ispirituen munduarekin kontaktuan jartzeko, eta etorkizuna ikusteko, eta, horako azalpen ematen diote eurek. Horrekin, bai flipatu nuela, ze derrepente ingak, erdi biluzi zeudenak, atara zitizuen korbata hori, hauen gitarra, hortik non bai korreta zukaten, ayahuascaren inguruan montatu da baita erlijio bat, dainismo, eta guretza da alusinogeno bat. Guretzak mende bateko ontzat, baina oso arriskutsu bat hartzea, ez pasaude babestuta eta horrela. Nik eurekin probatu nuen. Alkohola? Alkohola? Ez, ayahuasca da edabe bat egiten dena osto batzuk eta agar batzuk egoziz, zaporea da bilizarena. Nazkarra, edaten duzu, izan azken bat duzu, barruan egiten du efektua, gero txala botatzen da, botaka egiten duzentea, beti,
Eta hori ja momentu horretan aurrera garbi zaude, purifikatuta zaude, tortik aurrera zen da bidaia. Eta beti kantuak eta orduak irauten ditu, eta zen taldean, eta beti txamanak abestuta. Bestela, mendebalar asko, gure mundu asko, eure mundua intutea jabazkartzeagatik, deskontrolatzeagatik, eta oso arriskutza da. Baina ingentzat hori ez da arriskutza. Ingentzako zer da arriskutzua hauze. Ikusten duz ez ere atera diren? Alkola, farmaziakoa. Debekatuta dago indioi alkoldun edariak saltzea herrietan zibilizazioan. Eta arabazenan zuk ezin duzu alkoholik edan, oso kaltegarria da alkola herri zaharrentzat, eta ez daukat asimilatuta, ez? Eta hori zer egiten dute indioek, alkola erose farmazian, urarekin naztu pizka bat, eta jartzen dira, imaginatu zelako bomba den hori korputzarentzat. Bidaienetatik, arazo bat duki dituen agintariekin, zibilizazioko agintariekin, tipo batek erratatu ninduen, kolatu nintzelako indioen ere mua, maregen ere bila zebilera, eta ies egin nuen avioneta bat erortik, eta nobelatxoa bidatzen duen, Lurraren topadak, bidai horretan inspiratuta, abentura nobela. Gero beste bidai bat egin nuen, Istanbuletik Teheranera bizikletaz, baita. Hau izan zen, noiz zaren dorre bikien asunto hori, atentatu formatu hori, justu segituen. Eta bileta erositan eukarako, ez dela igual nuen egingo bidai hori, esan zidaten baina. Herri musura batera zinta joa, joan nintzen Istanbulera, baino bat hartu nuen, horako baino turko batera, nolako masajista, tipo bitxi hori. Istanbulgo irudi klasikoak, eta hemen nintzen tanteatzen jendea. Arriskutza izan ote ziteken, momentu horretan, hor sartzea, montatzen ari zen horako gerra zein bat, islamismo, kristautasunaren kontra, ez da gizar, eta kriston horre bus, zen orduko presidentu ez dut, busek norbait jipointu nahi zuen, eta zuken oso argi hori izan zen, Iran, edo nor, edo esaten zidaten, sartu gar India, Turkiako barrukaldean, oso jende itxia da eta ez da gizar, baina ez duen batera erasorik eukin. Hau da, ipar kostako zatia, horre Turkia dute daukagu irudi lehorra, horra basangotua, ez da gizar, baina hori da gehiago egualdean. Itzaso baltzaren kostaldea da oso berdea da, Bizkaia Gipuzkoako kosta horre oso antzekoa. Hau da, gizun horren, Ataturk, heroi nazionala Turkia, Turkia modernoaren sortzailea edo. Gero Kurdistanera llegatu nintzen, Kurdistan aldea da hor mugan, Turkia eta Iranen mugan. Hala ikusi denok, zer diren kurdak eta zelako problema daukaten bizarrak. Beti alde guztietatik ematen diete gurra. Turkia, espada, Sirian, Iranen, guztietan. Hor da biltza bizirik iraun mailan, baina justu muga inguru hori, hemen dago mendi mitiko hau, Ararat. Hor esaten dutenez Moises eta bere arka hor egin joan ezin. Uolde handiaren ondoren hor biozuten lehorra, mende horren puntan. Ziten dezuna liburuan? Zer liburutan? Bai, Sarbanan liburuko protagonista berez hemengoa da. Eskualdunetakoa dugu baiazik aldeko, bere arma bat ez ere, ez da, hori da. Eta turkoek izaten zidaten, ez hartu Iranen, zerira fanatiko utzak eta klabatuko zaituzte eta horrein gehiago, ez zen. Hau da, muga inguru hortze zegoen duena, eta sartu nintzen Iranen eta zer topatu duen. Jende super jatorra eta atzeginak. Askotan buruan sartzen dizkiguten fantasma horiek ez da, eta topiko horiek, Irandarra, solo utzak ez da izan, gezur utzak. Eta ezin da sinistu ezer. Beste kontu bat da, zelako gobernua dukaten, zelako agintariak, baina nik Iranen bezalako jende horan atorrik atzeginik, ezke iaia ez dut inen topatu. Afrika beltzean dugu batzutan, bezala, telebista oso moderno neukan hotelean, ikusten duzen ez. Baina hori, jendeak konbidatu, eraman duetak emotera, ez ere eskatu barretruke, neskentzako euskaltegi moduko baten, baina ingelesa ikasteko,
nintzen hori privilegioa da, zen normalean ezinezkoa da, nik gizonezko izan da, neska gaztiekin hitz egitea eta hori horako gauzekin kontu zikili behar da. Eta Abriz izeneko herri honetan, isolatuta geratu nintzen elurragatik egun batzutan, eta atzerritarren bat agertzen zenean, eramaten zuten akademia horietara, mintza praktika egitera ikasleekin. Eta niretzako oso interesantea zen, horko emakumeek eta bizitza nola ikusten duten eta jakiteko. Bestena zizaian kalitik eta neska batik galdetu, zer modu, sartu nezu te bat nirekin eta zoratut ere. Ia esostu nintzen dira ibetan goratzen ez, mendi punta baten kamioia honek salbatu ginduz da, sartu nire kamioian eta hartu te bat eta nire bizitzan probatu da tenik gozoena hori zezan, hori dana nukan izostu da baino zer. Gero, hau zen, bideko jatetxe bateko jabea, eta ikusi pasatzen, etorre, gelditu, sartu, eta zer nahi zuten, ni konbidatu jaten eta eraten, hori bakarrik, konbidatu, Eta Ramadanen barrua zuten gainera. Eurek ezin zuten ez edan, ez jan, baina bidaiaribok exento, oza, libre gaude. Bidaia egiten ari garelako, eta hori ikusten zuten nik dola jaten nuen eta eraten nuen, supertxintxo, eurek. Gero, beretik probatu gara, hor pipa horiek, te etxeetan oso tipikoa dira. Azari plazara llegatu nintzen jate eranen, azkenean, hemen egin ziren, protesta hundi erraldo horiek egin ziren plazaretan izan ziren, eta bueltatu nintzen autobusez. Eta bueltako autobusean neska hautzautu garen nera, eta honen gandik ere pilo bat ikasi duen. Osa, neska irandarra, nire autobus berean gabezan, baina ikusteko izan zelan jozen transformatzen, oza, ez hitzaren ezer ikusten guzti destalita, iranen hasieran, bera bakarrik poliziek gelditzen zuten kontrol guztietan, eta nola zoazun bakarrik, eta non dago zuen zenarra, eta non dago ez dakit zer, eta gorriak pasatu zituen. Kontatu ziren, susmatzen duen, ez da, ze gogorra da emakume izatea baleko askotan, ez? Hau ja da Istanbulen, argazki hau, bueltan. Eta bidai horretaz idatzen duen ekialdeko mamuak izeneko bidai kronika hau. Eta ja, azken bidai musea izan zen Burkina Faso. Burkina Faso jorok ez egin dago, hortze dago. Ez dago zer turistikorik, zerrez. Eta horrek egin interesgarria. Nik nire bideietan beti bilatu dut jendea, ez monumentu, ez dakit zer, ez dakit hor. Orduan, baneukan lagun bat, herengo neska batekin eskonduta zegoena, Gasteizen, eta neska horrek esan zidan, baina ez eitez Uagadugura, eta hor nire neba eta nire familia gogo da, eta lagunduko dizut, eta bueno, gari zegin. Nire Uagadugura, hau zen, nire Gasteizko lagun horren neba, anaia ezaten da, eta balafona jotzen, musikari familia zen, griot familia, artista familia, hau zen bere ama bat, hau zen beste ama bat, bere aita argi esan da, ez dut esango tako hori, netzkatu bat dagoelako, baina esan jeta dutza, emazte batzu zeuzkan, txabon horretan bizizien dana hor pilatu eta kriston kaka usaina zegoen barrua, beharri, gizona izatea asko zerrezagoa da emakume izatea, leku gehienetan. Ur kutzuak, horako legoetatik atara bat duela, jakina, etzetan ez dago iturrikin, errepideak horrelako dira, oda errepide nagusia. Asfalto oso gutxi dago horko herrietan. Berrizka, baua, arbola, magiko horiek, bideko jatetxeak, edo zinilekuta hau era jatetxetxoak dira da, eta jaten duzu bitartean beti daukazu negozetiren bat egira. Hori eroso gogorra egiten da. Horiek zain daude, haber ematen diezun zerbait. Zerbait, zure azken ondakin azkarra txupatuta daudenak hartzen dituzte eta irentzik egiten dute denak. Horroa benetan gozea dago. Bani herria, zazpi mezkiten berrizka, eskola koraniko bat, koraneko bertsoak errezitatzen eta gaueko ordu pilo baten, ordoten dira. Oso jende guapoa da, orkoa. Munduan ikusioan jende guapoena da Sahel aldeko, apustu Sahararen azpiko herri horietakoa. Eta beti herri batera llegatu eta beti hartzen induten etxeren baten. Herri honetan nahi bidez, goron-goroben egon nintzen familiarekin.
Etxeko gizona, etxeko andrea, laguntzailea, semea labako, familia oso handiak izaten dira. Ordena birziklatzen da jakina, eta abaza, azaldak eta den. Goron-goronen egiten da Zageleko azokari ikusgarriena. Tuare ertillo badago inguruan, peul jendea, oso estetika polita erabiltzen dutena zintzilikario tinio bat, arropa oso koloretsuak. Espainolek beltzek berez dauzkate du baina kojolauak Espainian normale, baina gainera emakumeek egin dute pintzatu horratzekin handitzeko, aprobos, estetika gaitik. Eta baita egiten dituzten markak hemen izkoekin eta ebali egiten dituzte horare masaiak markak beratzeko eta dana estetika kontuegatik, guapo egoteko. Zerretik dauda impositoren lanak? Zuri bat gantarako, gure herria bizitatzen. Eurentzako privilegioa da, gara jotea, oraindik. Ni lotzatu egiten ez, horrelako horre ikuste ditu danean. Zer gainera horrein gaur egun badakite, gu nola tratatzen ditu, garaien zenibiak eta nien herrietakoak hemen. Jende asko elkarte zitzaidan bidean. Ikusi ni bakarrik hortik, eta ganetek zurekin bizka baten, jakin. Eta oso historio politak kontatzen izkiaten denak, jakin gabe, hain historio politak ziren. Mutiko nekari ez zer zeukan gutza honetan, ur freskoa eta flask izostuak. Zer, privilegizakoa zan bere familia bazokan oskailua etxean, hori privilegio handia da, eta amak prestatzen zizkion egunerorako ur freskoko kontzatzoak, flasak, eta gero, tipo hau egitzen zen, herririk herri saltzen, diru pizkata taratzeko, orduak eta orduak gara eta hona. Eta horretzeko nola? Frantzesez. Frantzesez. Ni frantzesez moldatzen naiz, eta herri hau guztia kolonia frantzesek izan dira. Eta kurioso da, eskolan frantzesez ikasten dut. Ez dute gorrotatzen kolonizatzaileen hizkuntza ofiziala da, edo ko-ofiziala gutxien ez. Hau da taberna bat, hori bai, estresa horrez dakit eskatzen, hau za tabernaria. Eta esan jo, pingo idazu te bat? Bueno, altzatu zala, da, onerako eta txarrerako. Normal horrako lekoetan ez dakit ezaten hori duritasun estresoi, maitu behar dugu, ez itxiku dute artea zen. Bueno, teoria musulmana dira, baina praktikan oraindik dira animistak. Sinesten dute izpirituetan eta magia zurian eta beltza, euren fetitxeak dauzkate. Hori zurtzen dute animalien odola gauzak eskatzeko izpirituei eta horrela. Eta horren gauzak egiteko magia zuria, beltza, badaude igarreak, badaude horretan sinesten dute denek. Eta bidai hau kontatuz, griok izaneko hori gula hori datzen duen. Gero, hemen abitzen da gutxi gora bera, bidei luzen sasoia, gero idatzen duen beldurrezko historio susatutako libura ustere beltzak, eta gero jasartu nintzen novela biltzea. Eta nena hasi nintzen esan dizu dena, beste 10 bat urte batatu dituen bidaiak egiten ja hori argi eta garbi idazteko helduaz. Nire lehenengo novela beltza, bortu bibatze, non kokatu nuen. Parisen. Eta Parisa ere nintzen idaztera. Gero fatun kokatu nuen Lisboan. Eta Lisboara jo nintzen idaztera, inspiratzera. Urtean zer egiten dituen bizpeilu dira, 15 egunekoa, horrela. Fatu. Seguro Afrikarra dela horko ingurukoa beltza, ez da? Fatu oso zientifikoa da Afrikako iparrende batean. Sarmaran, novela beltza Estambule kokatua, hor Estambulera itzuli nintzen. Gero berrar gitaratu zan nire obra maitatuena esan dizuena, zazpi kolorea, musika eta guzti, horre dauka disko bat opar, eta koloreak eta obra bat asko maite duena. Gero Tangerren kokatu beste novela hau, Tanger Pametzak. Hortik aurrean jasen nintzen egura gerdera zeriatan hartzen, nik beti idatzi dut euskeraz, beti originala. Gero itzultzen dira gaztelaniera, zer idaztetik bizinez, literaturatik bizinez, eta idazleo gero soldatari bidezer. Zenba eta gehiago zan du, hobe, eta hizkuntza hundietara itzuli ezkero, aukera gehiago dauzkaro zantzeko, ezta? Ez, itzulpena beste profesional batek egiten ditu. Zer, behin saiatu nintzen, arresian dira entzizineko itzultzen, kristo lan eman ziren, eta gaitza kaka bat izan zen.
eta erabaki behar beste inoiz eskorbatzea. Orduan konturatu nintzen ze zailatan itzulpenak egitea, itzulpen literarioak, ez salida egitea eta baten komunak ez. Hartu liburu bat, hain hizkuntza diferenten artean egaz, euskera gitarrera girokaz erikusirik, erritmo aldetik, euskera aldetik eta orduan ez dut egiteko. Eta berri asmaturen personaje bat, hau izan itekena, Afrikar bat, paper gabekoa, ilegala, Bilboko San Francisco auzo berezi horretan, Afrika txiki horretan bizi dana, eta bihurtzen dana detektibe antzeko zerbait, eta tipo honekin idatzi ditut 6 novela. Eta 6garrena azkena non kokatzen da, hemen, Nafarroa. Nafarroko Pirineoan, herri imaginario baten. Ni Nafarroa bizi naiz aspalditik eta erabaki ez erran deus izena titularen oso Nafarroa Pirineoan. Horrein atara da. Pasan urtearen amaieran atara zen, euskeraz, eta justu egun hauetan atara berra gaztenadiaz. Itzulpena. No digas nada. Lehen badiz egin dut proba, nire novela beltza beti izan dira oso urbanoak, hiri-girokoak, ez? Niri beti gustatu ezki hirietako auzo baztertu horiek eta hemen Iruñan ez da holakorik. Horan gune bat, bajo etorkin guztiak, txiroak hor bizi direnak eta milaka pertsona, ez da holakorik. Bilbo badago San Francisco aldea ezagutzen baduzue, Las Cortes, La Palanca, betiko prostituzio gunea, drogak gehien zigortu duen ingurua, gaur egun etorkin txiro bilio badago, patera pisuak, oso leku egokia novela beltzako. Gaurko saioarekin bukatzeko, korrika Iruñerritik utzitako irudiekin utziko zaituztegu. Eskerrik asko gaur ere Saloba Telebista aukeratu izanagatik, bihar arte eta disfrutatu.